Horiek aitzea lehenago zarretaik. Eta kisulabiak, denboratez kisu iten zen demoran hemen, kisulabiak eta besta iten zela, gatxean afarie, izaten zen denbora pasteko iten ziren josteta batzut diroiek. Y a Mariano le gusta mucho bailar esto, ¿eh? Bai, niri hauniz gustatzen zait, niri sortu nitzenetik badu tortako zaletasuna. Niri mutildantzak eta sokadantzak eta hemengo dantzak hauniz gustatzen zaizkit. Lehenagoko denboretan sokadantza hauniz antzatzen zen, baina orai zoritxarrez hoiek ere galdu dira. Baina gaur piztuazi dugu eta gaur dantzatu dugun sokadantza orai 20 urte dantzatzen zen bezala indugu. Y Mauricio, que es el que toca el sistú, ¿es así? Bai, egia Es así. erateko bai. Y que conoce, además de esta danza, Isas danza, que es el baile de la escoba, muchos otros toques, ¿verdad, Mauricio? Bai. ¿Como cuántos contiene la danza juego de Navarra, de aquí de Baztán? Juego irri dantza deitzen denak, badire, 16 badire, eta bertze mutilantza badire, bertze 15 badire, denetara badire, oite behatzi 10 badire, dantzak egiten dira. Eta oraindik ez dire galdu, zaintzen dire. Eta ez bakarrik nire inpeinuengetik, baizik gazteak ikasi dutelakoz eta gazteak amor propio kaniño hartutelakoz jarraititzen dire eta segitute eta bihotzetik estimetzaut oeko gazteak segitzea dantzautan.